Jokin Intxausti da Gazteneken bitartez lehen sektorean sartu diren 14 gazteetako bat. Haien prestakuntza egiaztatzen duen diploma jaso zuten denek Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Ekitaldia Iturrarango parketxean izan zen eta Eider Mendoza diputatu nagusiak hartu zuen parte. Jokinek eta bere anaia Iñakik bi ustiategi dituzte Mendarte baserrian. Biek ala biek bokazioz egin zuten lehen sektorearen alde, baina Iñakik duela 7 urte ekin zion bere jarduerari. Jokinek hilabete gutxi batzuk daramatza eta esperientzia oso positiboa izan da. Baserrian beti izan dituzte baratzea eta esne behiak, baita haragi behiak ere. Nekazaritzan duten historia luzeak bi anaiak markatu ditu. Hemen gaude Zerainen Mendarte baserrin eta fruta eta barazki ekologiko produzitzen ikende delan. Eta aurten landau ditut sagar eta kiwi landaketa bat. Eta hemen ikusten duzu, guentxe egala, aretxabal eta tomate jasotzen. Jokin proiektu bat lantzen aritu zen iaz, eta gaur egun errealitate bihurtu du. Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak bultzatuta, Gaztenek erabakigarria izan da proiektua aurrera ateratzeko. Lehenengo urten hasi nintzen Gaztenek proiektua idazten, eta lehenengo momentutik garbi eukinon fruta eta barazki ekoizpen ekologiko bat egin nola freskon saltzeko. Bisita, ikastaro eta batzuk egin da gero, erabakinon 5.000 metro sagar, 2.000 metro kiwi, 810 metro karratu negutegi eta 5.000 metro kanpoko baratza egiten hastea. Gaztenek proiektue azken finean gaztek nekazaritzan instalatzeko proiektu badat Gipuzkoako Foru Aldundi daukena. Ematen dizuen laguntzaik handina azken finean da tutore edo laguntzaile bat esperientzia asko daukena, pixkat proiektu idazten lagundu eta hurrengo pausok ematen laguntzen dizuna. Lurrarekiko errespetuagatik Jokinek era ekologikoan ekoizten du. Epe luzera baliteke hain etekintsua ez izatea, baina lurra gehiago errespetatzen du. Ekolurra Eneek erakundeak eredu ekologikoaren jatortasuna egiaztatzen du. Nik ekologiko nintzen delan printzipiokatik, ze uste dut gu elikatzez aparte lurrere zainduin behar dela, eta horren ondorioz erabakin hon ekologiko lan eitea, ze lurrek jaten eman behar digu. Eneken bidez zigilu ematen diguen momentutik bisita puntual batzuk egin dizkigue eta jarraipen kontinuo, jarraipen bat, eta jarraipen hori azkenen produktu fitosanitarioen kontrol oso zorrotza daunez eta esplotazioko kuadernoa kontrolatuz, hortik ziurtatzen du ekoizpen ekologiko bat egiten deula. Zerainen ekoizpen ekologikoa azkenen oso uztartuta daun ekoizpen mota bada, 30 urtegoaz Gipuzkoako azoka ekologiko zaharren antolatzen. Hemen egea jasotzen aretxabal eta tomatea bain, hau dela bertako tomate mota bat, nahi personalki asko gustatzen zaitena eta merkatune oso harrera ona daukena. Baratzeak eta negutegiak prestatzen hasi dira neguko produktuei begira. Jokinek ziazerbak, zerbak eta borrajak landatuko ditu laster. Hemen ikusten duzue espinaka, azelga eta borrajak. Espinaka eta azelga negutegi barrun gaur atxalden bertan landauko diteu, ja pixkat negua behidako produktu bezala. Ja laizter hasiko gea azaki eta produktu mota hori plazatan ikusten. Lekaleen eremuan, Jokinek plastiko biodegradagarriak erakutsi dizkigu. Oso lagungarriak dira landareen garapenerako. Nekazaritza ekologikoan teknika konbentzionalak ere erabiltzen dira, baina beste era batean. Modu berrik eta teknologi berrik eta badatozte, eta guk erabaki gendun bertan ustelduko dan eta biodegradablea dan plastiko honekin lanen hastea. Ikusten dezuen bezala berta eskutan desein egiten da segitun, ez dauke ezer askoik, eta
Eta horrekin lortzen dugu lurren humedadea eta temperatura mantentzea, ikusten duzu azkenen bainak zein indarrakin etortzen dien gora. Leka hauek Buenos Aires barietatekoak dira. Moreak dira eta testura finagatik eta zaporea handiagatik nabarmentzen dira. Eta hauen berezitasune da kolorea, diela moreskak. Eta gero zartagin edo koazolan seitun berde gelditzen die, baina ematen die gozotasun oso berezi bat. Mendarte baserri ekologikoa asteazkenero joaten da Ordiziako azokara. Sustraiako lantaldea zerainen izan zen iraileko Euskal Jaien bezperan. Ordiziako eta Legazpiko merkatuak eta kontsumo saskiak dira euren salmenta puntuak. Jasotzen nahi gehan baina hauek eta tomatek, biharko Ordiziko azoka emango ditegu. Biharkoa berez izango da, baino asteazkeneroan egoten geha, etortzen da nahi eskuzabalik jasotzeko, eta biharkoa berezi izate hortan ondo juten da. Guk saltzen dugu barazkik astelenetan otarra banaketa bat egiten dugu, asteazkenetan Ordiziko azoka eta ostiraletan Legazpikoa. Eta horrekin lortzen dugu aste osoan zehar bilduala saltzen jutea produktu. Iñaki eta Jokin bokaziozko nekazari abeltzainak dira. Lan gogorra izan arren, saria handiagoa da. Ni umetatik gogon dauken nola ibiltzen ditzen aitonamonakin ikuilun eta baratzan, eta egia esan momentu haien oroitzapen oso politia dauket. Eta urte batzuk industri lanen pasauta gero ikusi non honea itzuli nahi nola, eta nire aukera sortu dut. Gure eguneroko azken finen oso aldakorra da. Azkenen salmenta mota ezberdinek eukita, normalen egun sentikin lanen hasten saiatzen naiz, eta udan behintzet lehenengo lana barazki biltzea izaten da. Hori eta gero, segun ze lan dauzkeun iteko, gaur adibidez, hau landatzea tokatzen danez, hori landatzen bukautakon, egune orduan bukauko da. Lauetan baldin bada ondo eta 8etan baldin bada, zorte txarra. Hurrengo egunean berriro ikusi genuen Jokin, Ordiziako azokara etorri baitzen, asteazken guztietan bezala. Jokin eta Gaztenekeko lagunak beharrezkoak dira Gipuzkoako lehen sektorea gaztetzeko. Sektoreari odol berria ekarri diote eta jakintza modernoa eta tradizionala uztartu egiten dituzte. Joan den igandean, Arabako Errioxako matzbilketaren jaia ospatu zen. Jaia hau txandaka antolatzen dute, urte bakoitzean eskualdeko herri batean. Eta urten, Moredari egokitu zaio jaia antolatzea. Moreda kosta ditu 200 biztanle, baina milaka bisitari hartu zituen. Eskualdeak ez du erraz etorkizunari aurre egiteko, eta mahastien eta ardoaren munduan belaunaldien arteko erreleboa da sektorearen eta gure administrazioen erronka handienetako bat. Arabako Errioxa jatorri izena ondo posizionatuta dago kanpoko merkatuan, eta hazten jarraitzen du. Halere, barruko merkatua ere landu behar dugu. Euskadin Arabako Errioxako ardoak lehenestea lortu behar dugu. Hori dela eta, kontsumitzaileei mezu bat helarazi nahi diegu. Gure kalitate handiko ardoak, gure 0 kilometroko produktuak kontsumitzera anima daitezen. Bada garaia hemengo produktuen eta ekoizleen alde egiteko. Entol Sarmiento ekoran sortutako musika talde arrakastatsua aukeratu dute aurten pregoi ofiziala egiteko. Eta etxean egotea, guretzat dauka ardura puntu bat, baina aldi berean nolabait gehiago betetzen gaitu, ez? Etxean errekonozimendu hori jasotzea. Eta gaur gaina gustatuko litzaiguke nolabait etezen lehenengo 7-8 urte, hasierako urte horiek gogoratzea, ez? Gaur egun guztiok ezagutzen, jende asko ezagutzen duet ezen inibilbidea, baina lehenengo urte horiek ez, eta lehenengo urte horietan hemen egon ginen zonalde hontan, hemen egin genuen izena, hemen sortu genuen marka, identitatea, eta hori balioan jarri nahi dugu gaur.
Matxmordoak zapaldu ondoren, sektorearen etorkizunaren alde egin zuten topa, ardoa eta mahastiak nagusi diren eskualdean. Dimako Artabe auzoan, Bargaun baserria bertoko abere arrazen uarte bihurtu da. Gorbella arrazako arditxakurrak, euskal oiloak, marradunak eta zilarkarak eta sasi ardiak beñaten ondare aberatsaren parte dira aspalditik. Bertoko arrazak dira beñaten zaletasun handia, batez ere azpigorriak. Niri beti guztetan izin jataz animaliek eta lehen bedian bizi nintzen, eta nire auzokoak esnedoiek eukizeu zen, da negoten nintzen beti, beragaz. Eta gero albaitaritza ikasi nauen, eta beti da nik gustatu izan jataz animaliek, eta hasi nintzen lehenengo hauntzekaz, azpigorrikaz, gero sasiardik ipini nauzen, eta azkenik oioak eta oin Gorbellako hartzaitzakurbi badekoaz, eta hor gabiz. Hauntzak bilatzeko, GPS-a erabiltzen dut eta horretarako mobilean begitu eta gitxi gora bera marketan dozte non dauzen. Joango gara eta ikusiko dugu jasu gertea badekogu eta topetan badoguz. Hemen marketan da non dauen, nondi da bizen, eta dauz orgoiko atxean eta gure izin ezkero marketan dutzu zer rekorrido indauen egunean zehar, gitxu gora bera hor, atxean hor ikusten da, atxean ibili dire, eta oinan dire atzeko partera. Ordu inango gara iatopetan baduguz. Pista amaitzen den lekura iritsi ondoren, oinez jarraitu dugu. Handik pixka batera, beñat azpigorri talde batekin agertu da, beste hauntz arraza batzuekin batera. Beñatek urtebeteko aker bikaina erakutsi digu, ezin hobeto egokitzen zaio azpigorri arrazaren estandarrari. Hau da akertxo bat, urte batekoa urte birantza doana, eta arrazaren ezaugarria dira, kolorez dira beltzak eta degradazio gorriekin. Dauka ia bat, marratxo gorri bat, adarraren oinetik musturrera. Arrak kasu honetan hau arra da eta arrak pizkat gutxiago daukate marra hori markatuta eta gehienetan begi inguruan gelditzen da gorri hori. Eta gero belarriak tamaino ertainekoak eta paparra gorria. Eta hau arra denez, arrak daukate askoz adarre handiagoak eta zabalagoak emeak baino. Arrazaren ezaugarriak funtsezkoak izan dira ingurunera egokitzeko. Oso menditarrak dira eta horri esker orografia zaileko lekuetan bizi daitezke urte osoan erditze garaian izan ezik. Honek hauntzak urtaro gehiena basoan egoten dire. Gabonak inguruan umetuten dire eta gero umea gazten ie pare bat behar deuriez eta martxo inguruan barriro doaz basora eta urte gehiena basoan egoten dire. Eta ezaugarri moduen, emeak ikusten duzuen elez adarrak askoz finagoa dauzka, lehen esan dutxuetuen moduen, ia da gorri hori adarraren oinetik musturreraino doa, eta gero hankak eta sabel ingurua gorria daukate. Hau oso ontze kompletoa da, papar zabala, tamaina handitsua dauko, hori egia da, estandarrak txikitxoa markatzen da direla, baina gure helburua izan behar da uste duenik tamaino erdiko hauntza lortzea. Mendian beste arraza batzuetako akerrak daudenez, garrantzitsua da hauntzak nahigabeko gurutzaketetatik babestea azpigorri arrazaren garbitasunari eusteko. Arrazatan lan egitea asko zailagoa da, hauntze edozein modulako hauntzak eukitza baino, azkenean libro genealogiko bat lan egiten dugu eta liburu horretan
bakarrik sartzen dira aita eta ama ezaguna dituzten animaliak. Orduan, basoan, saiatu behar gara norberaren akerra erabiltzen. Gero umeak jaiotzerakoan sorpresarik ez edukitzeko, eta hori oso hauntzak oso manejo zaila dauka. Ez da erreza hauntz bat itxidura baten barruan eukitzea, udaberrian akerra pasatu behar danean. Orduan hori, beste arrazakin konparatuta lana asko zailagoa da. Beñat lanaldi partzialeko abeltzaina da, beraz ez du denbora askorik. Halere, ahuntzak erregulartasunez kontrolatzeko eta ondo daudela ziurtatzeko moldatu egiten da. 20 urte baino gehiago daramatza Azpigorriak gobernatzen. Bertako arraza, bertako mendira eta errezago ohituten dela, eta gero eraberean lan bat egiten duzu, ez? Konservazioko lan bat. Azpigorri eumea oso produktu, prestigio handiko produktua da, baina ez da ondo ezagutzen. Badauz, momentu honetan, restaurante batzugaz harremanetan ipini gara, eta interesatuta dauz kabrito Azpigorria eskaintzen, euren menuan, eta guk nahi duguna da produktu hori kalitatezko ezaugarri bat edukitzea. Nolabait Azpigorria izan daitela, baina baita maila batekin eta kanala definituta edukitzea. Beñatek eta beste zenbait abeltzainek egiten duten lana ez da aski ezaguna. Baina lan hori funtsezkoa da gurekin mendeluzeak daramatzaten arrazen etorkizuna ziurtatzeko. Asteazkenean, hilak 11, Euskal Jaietako astearen barruan azoka berezia antolatu zuten ordizia. Azoka hau herrian oso errotuta dago eta Goierriko ekitaldiari hasiera emateko gaztak delikatuz zentrotik herriko frontoira eraman zituzten. Lehiaketan aurkezten diren gaztak artzainek eurek eginak dira. Eguneko ekitaldirik garrantzitsuena da eta orain arte 51 alditan antolatu dute ofizialki. Gurdi batean zeramatzatela eta musikaz lagunduta frontoira sartu ziren eguneko protagonistak eta berehala jarri zuten martxan kontrol protokolo zorrotza. Gaztak artzai gaztaren egoitzan eduki dituzte gaur arte hezetasun eta temperatura baldintzarik onenetan. Delikatu egiten duena da azkenen harrera lana, gazten harrera lana. Gazta horiek daude gordeta hartzai gazta elkartean, bere temperatura egokian, eta asteazkenean bertan jasotzen dira. Delikatu zen, gero desfilea antolatu eta bertatik frontoira ekartzeko. Antolatzaileak lanean ari dira lehiaketa errazteko eta arintzeko. Ordenagailuak lagungarriak dira, zalantzarik gabe. Vamos a contar este año también con dos. Aurten bi ordenagailu izango ditugu. Batean gazta bikoitiak eta bestean gazta bakoitiak puntuatzeko. Mai bakoitzean kofradiako arduradun bat egongo da, eta hark helaraziko dizkie datuak informatikariei ordenagailuan zer ditzaten. Lehiaketa amaitutakoan, bi ordenagailuetako informazioa batuko da azken emaitza lortzeko. Horri esker prozesua gutxienez ordu erdi arintzea espero dugu. Jende olde batek gorriz azpimarratuta dauka egun hau etxeko egutegian. Ordiziako kale eta plazetan postuak eta estanak prestatzen ari ziren. Ez nola nahiko lana da, dekorazioa oso erabakigarria baita bezeroentzat. Asteazkenetan, asteko merkatura joaten diren ekoizleek, ohi baino salmenta handiagoak espero zituzten. Bueno, asteazkeneko merkatuak ez dira izaten oso salmenta handiko, porque da lan aiteko egun eta jende asko ez da irtetzen.
baina gaur jende asko kanpotio etorriko da eta salmentak hobeto oso izango die. Euskal Oiloa erakusketak lekua partekatu zuen fruta eta barazki lehiakideekin. Eskarmentu handiko epaimaiak Bejondeizula proiektua aukeratu zuen, lehen aldiz hartzen zuen parte lehiaketa garrantzitsu honetan. Urtero bezala kalidadea ona dago, merkatuan igual kantidade pixkat igual gutxiago, baina eta gaur aurten etorri da barazkian lehendabizi postu bat eta irabazi du saria, baina, bueno, ondo. Bejondeizulako alaznek aurkeztu digu proiektu interesgarri hau, pureak egiteko zabaldu duten lantegia barne. Proiektua datza batez ere barazkigintza agroekologikoan, egiten dugu sasoian sasoiko barazkiak, eta salmenta zuzenaren bitarte saltzen ditugu, merkatutan, otzaretan, dendatan, gure barazkien zati parte batekin egiten ditu kremak, 7 krema ezberdin dauzkagu, barazki kremak, esan nahi pureak, eta gero fruta pixka bat egiten dugu, oraintxe meloia daukagu, sagarra, udarea, baina batez ere barazkigintza ekologikoan, agroekologikoa da gure proiektua. Hernaniko Zabaloenea baserriak berriz, 25 urte daramatza lehiaketa honetara aurkezten, eta 24 lehen sari irabazi ditu. Azkenean premia urte irabazita eta berdin, pozik berdin, oso pozik. Azkenean urte asko goaz hemen, ja esperientziak ebai aurrera emate digu eta ja guztoa sagarrekin. Gipuzkoako Piriniar ganaduaren lehiaketa Garagartza plazan izan zen. Abeltzain elkarte eta erakundeen laguntzaz, Piriniar arrazak urtez urte hobetzen jarraitzen du. Nik uste urtegero bezala, behi kuriosoak etorri dela eta ikusten dana da, urtetik urtea pixkat mejoratzen ari dela, bai karakter razialetan eta gauza horietan, eta behi, urteroko modu. Piriniar haragia merkaturatzea funtsezkoa da eta beharrezkoa da haragi hau merkatuetan identifikatzea. Carlos Ibarrondo maisua aritu zen burruntzi lanetan. Hemen erretzen ari dena, kostilla eta hamburguesa arraza Pirenaiko txekorranak, eta helburu eta zea da, identifikatzea, gutxi gora bera, bertako arraza, bertan egiten den lana, eta beti esaten da ze hori, sostenibilidadea eta gauza horitanak, esatetik aparte, demostratzea realidaden. Taloak eta txomin parrilaren errekiak dastatzeko aukera ere izan zuen jendeak, Eusko Labeleko produktuekin eginak. Arabako Errioxako ardo handiez gozatzeko aukera ere egontzen, Euskadiko produkturik ospetsuenetako bat hain zuzen. Euskal jaietan parte hartzea tradizio bihurtu zaigu. Urte asko daramatzagu etortzen. Eta bai, Arabako ardoa baino ez dugu ekartzen. Arabako Errioxako ardoen berezitasuna agerian jartzeko. Gure ardoen kalitatea eta berezitasuna nabarmendu nahi ditugu. Frontoian, gazta dastaketak aurrera eginala, epaimaikideekin hitz egiteko aprobetxatu genuen. Eguraldiari dagokionez urte zaila izan da. Hala ere, artzainek arazoak gainditzea lortu dute eta aurten ere gazta bikainak egin dituzte. Ez dut uste igerriko denik asko. Ebila egin du, askotan, eta ni pentsatzet ez duko ikusiko olako historia rar hori. Nik pentsatzet gaztak onak egongo diela, behintzat talde hau oin pasatu dienak, nik uste nahiko onak egongo diela. Espero dugu, Gero batzutan bakizun sartzen dela pixka bat
ez den ainona, ez den hain, baina ondo, uste gabe. Pedro Subijana buru zutela, teknikariek, kazetariek, gastronomoek eta sukaldariek osatu zuten epaimahaia. Hoien artean, Iñaki Etxebeste zegoen. Sevillako Ostalaritza Eskolako zuzendaria. Eskola honek lotura oso estua du ardilatxaren esneaz egindako gaztagileen ordezkariekin. Voy a dar la enhorabuena a todos los pastores. Zorionak eman nahi dizkiet Artzainei eta Idiazabal gaztaren kofradiari. Sevillarekiko harremana bikaina da. Urtero ikasturte hasieran etortzen baitira eskolara, sukaldaritza eta gastronomiako 200 ikaslerentzako mintegi bat egitera. Idiazabal gazta Andaluzia osoan ematen dugu ezagutzera, eta sevillarrek biziki preziatzen dute. Muy querido por los sevillanos. Lehenengo hautaketan 14 gazta sailkatu ziren eta hoien egileek diploma bana jaso zuten. Haietako asko gazteak dira eta zenbaitzuek dagoeneko badakite ordizian irabaztea zer den. Belaunaldien arteko adibide ederra dira. Lehen sektorea da ziurrenik belaunaldi errelebo handieneko sektoretako bat. Eurek ekoitzitako esnearekin lan egiten duten gaztandegiek, hau da, lehiaketan parte hartzen duten gehienek, belaunaldi errelebo maila zinez altua dute. Gure erronkarik handienetako bat hori da. Artzainen bizimodua eta jarduera sustatzea, etekintxua izatea, eta gaur adinako poza ematen jarraitzea. Eta ez dezaguna ahaztu, mendia garbi ikusten badugu, artzainen hartaldei zor diegu. Gazta irabazlea La Leze gaztandegiarena izan zen. Eli pozpozik zegoen eta laster bisita egingo diogu. Gazta bat oso ekilibratua eta niretzat onena da ze tekstura daukena. Emozio handie. Azkenean, ja 14 azkenekoan sartzea, izan da ja gure saria. Baina gero gazta oso onak zeren, eta ondokok esaten zuten, que queda menos, eta nik esaten nuen, guen jo gazta asko daude hor faltan, eta sorpresa baino oso pozik. Lehiaketaren ondorengo enkantean, Azkue Gurmetek 5.000 euro ordaindu zituen gazta irabazlearen erdiaren truke. Ordiziako asteazken berezia arrakastatsua izan zen beste urte batez, eta Euskadiko ekoizleak sustatu zituen.